Arratsaldeon lagunok, gaurko saioan ere aurretik elkar ezagutzen ez zuten bi lagun gonbidatu ditugu. Haien herrietan euskara nola bizi den kontatzeaz gain, enbasadore bezala ere etorriko dira. Hau da, bi herriak bisitatzera edo ezagutzera joateko konbentzitu beharko digute. Seguru nago gaurko gonbidatuek oso ongi egingo dutela. Ezagutu ditzagu gure gonbidatuak. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi. Nor zaitugu? Nerea. Nerea. Eta nondik heldu zara? Ni Zubitatik, bai. Eta Zubietan euskaraz hitz egiteko aukera baduzu? Bai. Bai. Duikabe, bai. Oso euskalduna da, ez? Bai. Orduan. Herri txiki eta euskalduna. Vale. Bueno, ofizio bezala, kazetaria zara? Bai, berez ikasketak, euskal ikasketak egin ditut, baina kazetari lanetan ari naiz bai. Eta non egiten duzu lan? Txipitxapan. Txipitxapan aldizkarian? Bai. Oso ongi. Eta afiziorik balduzu? Denetari pixka bat, baina deus sendorik ez dut afizio jakinikan. Vale. Eta gustora solastu nahi duzunean lagunekin edo nora joaten zara? Ni ostatura. Ostatura, bai. Bai. Hola gara. Bueno, hemen izango duzu aukera, gustora solasteko, baina horretarako lagun bat beharko duzu, ezta? Ala den. Bueno, hemen euskaraz aritzeko gustora egingo zara, eta gainera kazetaria izan da, ez duzu inolako arazorik solasteko, ezta? Ez, ala den. Bueno, zure solas laguna ezagutzea besterik ez zaigu falta, bitartean esa zaitez, mesedez. Bale, eskerrik asko. Zuri. Ni Nerea naiz, Zubitatik heldu naiz, 22 urte ditut, eta urten 23 ginen dut. Eta berez euskal ikasketak ikasi batut ere kazetari gisa naiz lanin. Euskalduna sortzez. Alduan guztiekin eta lagunekin beti, etxean ere beti eta inguruan ere alden toki guztietan. Mundu guztiarekin. Zuka bereziki. Ez, bakarra. Nik uste inon ez dela posible euskara hutsean bizitzea, baina 189an bai. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nor zabezu? Ni Xabier. Xabier, eta nondik zatoz? Barañainetik. Oso gertu. Bai, hemendik gertu bai. Bale, soziologoa zara? Bai. Eta lan egiten duzu horretan? Ez, oraindik ez dut izan aukera. Zaborra bilatzen nago orain, dirua beraz dela eta. Aldu danean, lehen modu lan. Bueno, sortu duzun. Bai. Eta lanean euskeraz egiteko aukera baduzu zure lankidekin edo? Lakide gutxik dakite euskeraz, baina aldugunean erabiltzen dugula. Bueno, eta nolako solasaldiak dituzu gustoko? Divertigarriak edo oso sakonak, reflexiboak edo? Reflexiboa gustatzen zaizkit, gai garrantzitsua guitzen dituztenak eta hori buruz hitz egitea. Bale, olako solasaldia eta euskeraz egiteko aukera hemen izango duzu. Espero dut, bai. Bai, horretarako aurkeztuko dizut zure solas laguna. Bale, ados. Hemen duzu, Nerea, Zubietakoa eta Xabi Barañaingoa. Kaixo, Nerea. Gogoratuko dizuet, zuen herriaz eta zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, zuen herriko enbasadore bezala etorri zaretela, Orduan, ea nola betetzen duzuen loan hori, animo. Agur! Izena Xabier da, Barañaingoa naiz. 24 urte ditut. Soziologia ikasi dut, baina orain zaborra bilatzen biketan nabil. Euskaldun zaharra naiz, txikitatik ikasi dut, bai etxean, bai ikastolan. Normalean, Barañainen lagun batzuekin hitz egiten dute euskeraz, beste batzuekin ez dakiterako. Eta lankide batekin ere aritzen naiz euskeraz, eta noizbait nire aitarekin ere. Beti zuka, ez dut inoiz erabili.
Ez soilik euskara batua erabiltzen dut. Nik uste dut posiblea dela, baina oso zaila. Ingurua osoa euskaraz hitz egin behar du eta mugitzen zaren tokietan ere euskara erabil behar dute. Eta oraingoan hori uste dut oso zaila dela, eta baina posiblea da bai. Egunon. Kaixo? Nortzara? Ni Xabier naiz, eta zu? Ni Nerea. Nongoa zara? Ni Zubitarra, eta zu nongo zara ba? Ni Barainengoa. Barainaingoa. Bai. Begira. Zenbat urte dituzu? Nik 22, 3 inentxuta urten. Zure bai gaztia, ez? Bai, 24 urte ditut. Zu baino bat gehiago. Bira. Eta, zer modu zubietatik? Zubitan beti ongi. Bai, leku polita. Bai, arrunt. Bai. Noiz bait egon naiz, baina ez dut asko ezagutzen zubieta. Ez, merezi du, egiten merezi du. Eta Barainain, handi xamarra, ez? Bai, nahiko handia da, bai, biztanleria 3. da, Nafarroan, 2. handiena. Eta nahiko handia, bai, oso politara, ez da noiz bait egon zara? Ez, noiz bait igual pasatu, bai, baina bertan ez dut askorik izauten. Ba, nahi duzunean etor zaitezke eta buelta bat eman, gauza asko daudela ikusteko. Bai, zer ikusten alda Barainainen? Ba, naturarekin oso lotua dago Barainain, hor lakua dago, da zonalde berde bat, eta hor adibidez zuhaitz pila bat daukazu, eta zuhaitz bakoitzean bere izena dauka, beraz natura gustatzen bazaizu, zuhaitz pila bat dauzkazu bere izenekin, mota askotakoak, eta adibidez hori da gauza bat ikusi dezakezuna. Natura, Zubitan ere badugu natura, eta juerga? Juerga da zerbait dago, egun batzutan dago, adibidez, Barainaingo festetan, festa handia egiten da, baina bestela asteburuetan normalean ez da festa handirik egiten. Baina, ekaineak bukaeran egiten dira Barainaingo festak, eta orduan gonbidatzen zaitu etortzeko nahi baduzu. Eta Zubietan zenolako festa egiten da? Zubietan ikagarrik, bai. Bai. Herri giroa, mino erra. Bai, Eta inauteri famatuak entzun ditu direla famatuak? Bai, ala diote, bai. Naiz inoiz egon? Ez zara inoiz egon? Ez. Joaten bazara arropa zarrak inoan benpinen, Arropa zarrak? Bai. Eta hori? Goiti zikintzen eta han ez da txik joateko tokia ez da. Eta zer egiten duzute normalean inautirietan edo? Itxero joan, 4 trapo zareantzi, lehenbizko gosari ederra eta trago eder batzuk. Itxero joan gero eta 4 trapo jantzi eta itxin daukigun arropakin mozorratu. Aurpegi eta dena tapatuta, klaro. Bai, normala. Bai. Ero politia izaten da joaldunak. Ez dakit ikusi duzu noiz bait? Bai, ikusi da, Zubietakoak ez, baina baina gehiagotan ikusi ditut. Orduan joaldunak ez txuzu ikusi. Zubietako ikusi ez batxuzu, ez txuzu joaldunak ikusi. Joan beharko naiz noiz bait ikustera. Eta Barainainen, nolako inauteriak egiten txuzu? Normalean momotxorroak ateratzen dira hor gazteekin, korrikan eta hola. Eta gai bat jartzen da urtero, eta gai hori buruz joaten da jendea mozorratzen, eta gaiak aldatzen doaz eta guzti, baina urtero gauza desberdinak egiten dira, baina giro ona dago, eta gero bukaeran jaia egiten da hor taberna batzutan, eta Eta dena gai baten bueltan mozorratzik? Bai, normalean gai bat jartzen da, baina gero jendea nahi duen moduan mozorratzen da eta gehienak ez dute gaia jarraitzen, baina gaia jartzen da eta normalean batzuek betetzen dutela gai hori. Eta Barainainen ze musika entzuten da? Uste dut denetarik entzuten dela, hainbat talde atera dira Barainainetik uste dut nahiko famatua direla Euskal Herri mailan, adibidez Zafur, Raperos de Maús, ez dakit entzun duzun noizbait. Eta musikarekin lotura handia daukala, Barainain dauka nahiko lotura uste dut. Zubietan zenolako musika da? Zubietan gaztik antolatzen ditugun ekitaldi eta behintzat euskal musika jartzen saiatzen gara.
Eta, bueno, gero beti reggaeton traolako gauzak hori bazter guztietan aitzen da. Bai, hori barainain ere hori leku guztietan dago. Hondartza. Bereziki euskal musika eta kantu zaharrak. Bez, adarra batzutan, eta holako guai bino. Bai, baina gutxi irakurtzen dut denbora dela. Dumitru, Koldo Izagirreren eta gazte literatura. Ez, bai. Azken bidaia, asteburu pasa bat Andorrara eta hola bidai luzeago bat Kroaziara. Bueno, eta Iturenen ere ibili naiz eta inauteri oso formatua ditu dela entzun dut. Esan dezakezu ze ezberdintasun dauden Ituren eta Zubietako inauteriekin eta janzkera nola ezberdintzen diren eta ez da oso argi geratzen. Itxuna orduan gehiago gustatu zaizula. Bai, askoz gehiago gustatu zaigu. Bai. Pues lehenbiziko jakin direla Zubieta eta Iturengo inauteriak. Gainera nik atxa itxungoa dut, orduan itxunakin ez dut pika handirik. Eta ospatzen dire, ostegunin hasten dire, eta osteguna ostirala, larun bata igandia, astelen asteartea eta asteazkena. Guretzat, inauterik piso handi guate fiestak bino. Zubitan berandu ixigo hasten gara, horiek itxunan eta urtizan hasten dira ostegunakin, eta gu berandu ixigo hasten gara. Baina, lehenbiziko egunetan izaten da bazkaria eta herriko girua, pixkot inauteri usai hori zabaltzeko, ez? Egun handik astelena eta astirtia zaten dire, astelena da itxunakuntza eta egun handia, pentsatzen dut hor egonen zinela. Ez naiz egon ez. Ez, itxunan egon bazara? Ez egon naiz, baina ez festetan, ez. Bale. Eta gero asteartea izaten da Zubitako egun handia. Orduan, astelenin Zubitarrak itxunara joaten gara, eta asteartien bueltan tortzen dire itxundikan Zubitara. Bai. Ze desberdintasun dagoen, bueno, txikik egirik azkenin ez, Mozorro aldetik eta ez dago desberdintasun handirik, baina joaldunan aldetik bai zerbait bada. Ardilarrua Zubitakuk bakarra gerrian patzente, eta azpitikan atorra xuriera matente. Eta itxunan eta urtizan ardilarrua bizkarretik ere izaten dute. Orduan, desberdintasun nabarmenena do hori da. Gero txuntxurrun ere badire desberdintasunak, luma aldetik eta esatente Zubitakuk beti lumak tentego izaten txula eta itxunguk da pixkot kurbatu. Beno, mendia hondartza baino nahiago dut, naturarekin gertuago zaudelako, eta hondartzaren area ez dut bat ere gustoko, asteak daramazulako gainean. Benetarik entzuten dut, astearen arabera, nola nagoen arabera, baina euskal musika, rapa, rock entzuten dut, ez dut instrumenturik jotzen. Bai, irakurtzea gustoko dut, baina nahia baino gutxiago egiten dut, denbora dela eta. Feminismo eta maskulinitateai buruzkoa zen, eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle batek idatzi zuen. Bai, eskubaloian aritzen naiz, San Antonio Donandoni taldean, aurten egin berria dela. Bai, bidaiatzea gustoko dut, baina baita ere denbora dela eta nahia baino gutxiago egiten dut. Azken bidaia hemen gertu egin nuen Kantabriara, asteburu bat pasatzera, baina kanpora ez naiz asko joaten. Zergatik ezberdintasun horiek? Dakizu nondik datorren edo... Nik pentsatzen dut Zubitarrak garela indartxu guk, eta orduan hotzari aurre egiteko ez dugula behar larru hori bizkarren, ez dakit. Bero badaukazute ez. Claro. Aizagoa guantzen dugu hotza eta horregatik antzanen da. Eta jende asko joaten da ara inauteria begiratzera edo ikustera edo kanpotar asko edo jendea interesa jartzen du. Urteko egunik jendetsunak izaten dire gure herriantzat, bai. Eta barainainen euskaran astea edo holako zerbait ospatzen zu, Bai, aste honetan justu udazkenero deitzen da astea, eta euskararen astea dela da, eta astean zehar egunero hainbat ekintza egin dira euskararen inguruan.
astelenean hitzaldi baten bat egin zen, bueno, aste egunetan gauza txikiak egin dira, baina orain asteburuan jarduera pila bat egiten ari dira. Atzo adibidez, Euskal Herriko bertso txapelketaren semifinala jokatu zen. Adibidez, nahiko jende pila joan zen. Eta gaur egunik handiena da. Goizetik hainbat ekintza daude egiteko, zumba egiteko, dantzatzen, ez dakit, bazkaria dago, gero atxaldean ere kontzerture bat egiten da. Eta ez dakit gero jaia egingo dugun edo ez, baina eguraldia ez du asko laguntzen. Gauzak eraikinen barruan egingo dira, ez dela ikusteko ez da polita eta, baina bai, urtero egiten da, uste dut dela bigarren o hirugarren edizioa egiten dena, eta uste dut harrera oso ona izaten ari duela, eta jendea mugitzen duela. Zubietan urrian ere bai egiten dugu Euskararen eguna, gaztik antolatutako egun bat da, eta guain eduki dugu berriki, urrian bigarren asteburun uste dut izan zela. Eta zen nolako ekintzak egiten dituzu edo? Goizin artisauak egoten dire, gero joaldunak mate diote herriri buelta, eta hor Zubitako joaldunak bakarrik izaten dire. Eta gero herri bazkaria, normalin uste dut 52. edo 3. edizioa dela egiten dena, eta normalin herri bazkaria egiten dugu bertsolarikin. Aurten berrikuntza modu nien dugu kantu bazkaria. Azpeitiko trikitilari batzukin, eta kriston giroa egon zen. Jende pila joan zen. Jende pila ez, baina guretzat herrikuk animatzia bakarrik asko da. Zondo dago, bai. Hagotako gauzak egin behar dira, bestela ez da garrantzia ematen euskarari eta horrelako gauzak oso erabilgarriak direla uste dut. Bai. Uste dut 50 edo 60 lagun bildu ginela bazkaltzen, eta Zubietak 300 biztanle ditu, orduan, herria muitzeko da. Bizitzaz ametsak amestu beharren. Lasaitasuna eta elkartasuna. Eskola, herria bizitzeko eskola. Egun hori inautiriak izatea saiatuko nintzateke, bereziak direlako eta bakarrak. Asko izanen ditut, norberak berriak ez omen ditu ikusten. Einaute lorrieta. Eta ze ikasten zaude? Euskal ikasketak ikasitut, eta lehen urtinak itxunun, eta urten kazetari modun ari naiz lanin eskualdeko aldizkari batin. Eta zen nolako lanak egiten dituzu hor? Hor, bai albisteak idatzi eta baita zuzendu ere, denetari pixkot. Eta, pozik? Bai, karrerak itxu orduko zure ikasketakin lotura duen lan bat eukitzia gaur egun. Eta zuk, ze ikasi duzu? Ni soziologia ikasi dut Nafarroko Unibertsitate Publikoan, bukatu nuen duela urte bat. Baina, oraindik ez dut horrekin lotuta dagoen lanen bat aurkitu. Euskararekin lotuta bai egin nuen lan bat, gradua bukatzeko lana, baina egin nuen, aztertu nuen zenolako jarrerak eta erabilerak egiten ziren euskararekin gazteen artean. Eta ibili nintzen inkesta batzuk egiten horko hezkuntza zentroetan, 3 daudela, eta eredu linguistikoa konparatzen dituen. Hartzen nuen A eredua, G eredua eta D eredua, bertan inkesta batzuk egin dituen, gazteen artean, eta gero konklusioetan konparaketa batzuk egin dituen, begiratzeko zer erabilera egiten duten, zenolako aldaketak daude eredu batetik bestera. Eta oso gustora egin nuen lana, eta uste dut euskararekiko dauden jarrerak aztertzea oso garrantzitsua dela. Gehien bat gazteen artean, azkenean dira iragana markatu behar dutenak, orduan uste dut begia jarri behar dugula hor. Eta ondorioak 4 puntutan laburbiltzeko? Ondorio asko atera nituen, nahi baino inkesta gutxiago egin nituen, beraz ezin dira
atera nituen ondorioak orokortu hori da, bat ere orokortu. Baina, bueno, nahiko gauza ateratzen ziren. Euskararen abilira oso baxua zen, oso baxua, euskara dakitenen pertsonen artean. Eta adibidez, ereduen artean aldaketa nabariak zeuden, adibidez D ereduan ia guztiak euskararekiko jarrera oso positiboa zuten. A ereduan, portzentai hori jeisten joaten zen, baina gehiengo bat ere euskararekiko jarrera ona zuen. Eta G ereduan bai asko jeisten zela, G ereduan ez delako euskara ematen, baina ez dut uste kontrako jarrera dutenik. Uste dut indiferentea dela haien jarrera euskararekiko. Nik ere grado amaierako lanin eta orain masterra inun irakaskuntzako masterra eta bukaerako lanin antzeko zerbait inun. Bai? Bai, Lekaroz ikastetxeko ikasle batzun testuk hartu nituen, argudio testuk, beraieri A eredun aldeko testu bat emanien, eta horri aurre inbertzioten, eta D ereduaren alde. Eta hor pixkot baloratu nun ze argudio erabiltzen zituzten euskararen alde egiteko, ez? Eta pixkot kontzientzia hortan eragiteko sekuentzia didaktiko bat prestatu nun, eta gero sekuentzia didaktiko horretatik atera ziren ondo testuak edo hori garatu ondotik eman ziren emaitzak aztertu nituen. Eta zen horako emaitzak atera zenituen? Gehien bat emaitza testualetara, testu mailako azterketara bideratu nituen, ze arruntzaia zen sekuentzian bertan ikasi zutena gai aldetik baloratzea. Orduan gehien bat maila testualeko emaitzak izan ziren, gaia berez euskararen kontzientzia hori izan zen bai. Ongi dago hori. Ni ere hainbat aurreiritzi ere jarri nituen inkestan, aurreiritzitan erortzen ziren ikasleak, eta hainbat jarri nituen adibidez euskararekin ezin direla hitz zientifikoak erabili adibidez edo hainbat aurreiritzi, eta normalean ez ziren erortzen, batean ezik jende gehienak esaten zuelako euskara oso hizkuntz zaila dela ikasteko. Eta nik uste dut hemen adibidez Iruñean euskara pilpilean dagoela entzuten duzula alde guztietatik, gertutasuna dagoela euskararekin, beraz ez dela hain zaila ikastea. Egunero entzuten duzula, zure inguruan eta baina jendearentzat oso zaila da euskara ikastea. Eta hori atentzioa deitu zidan. Delako gauza bat entzuten duzula normalean, baina ez da beste hizkuntza baino zailagoa. Duela gutxi lagun batekin hitz egiten aipatu zidan esaldi bat odol txarretik odolki onik ez esan zidan eta oso irudi oso ona dela pentsatzen dut. Uste dut Barainain oso gertu dagoela Iruñerretik eta hori abantail bat dela uste dut. Eta herri txiki bat izan da, jende pila bat bizi dago bertan eta uste dut hori bizitza ematen diola herriari eta giro ona dagoela. Uste dut euskararen eskaintza urria dela eta gero eta gehiago egiten dira, euskarazko gauzak gero eta gehiago egiten dira, baina gehiago egin daitekela uste dut eta oraindik ere gauza asko egin behar dira. Gauza pila daude egiteko eta uste dut zaletasunen arabera gauzak antolatu daitezkela, baina naturarekin egon, zuhaitz pila bat daudelako edo liburutegia egunero irekita dago eta bertan jarduera pila bat egiten dira, beti daukazu zerbait egiteko, ikusteko, hitzaldiren bat eta bar. Ez dut maniarik uste dut nahiko normala naizela pentsatzen du, baina segurazki beste batek esango dizula beste gauza bat. Asko miresten dut Fermin Muguruza, asko gustatzen zaizkit bere kantak eta uste dut euskal kulturarekin lan oso handia egiten duela, beste kulturekin partekatzen eta horrela, eta asko gustatzen zait egiten duen lana. Bakarrik heldu nintzen kafea
hartzera eta zurekin harrapatu eta nuentxe, Bai, Kaixo, bikote. Oso gustora, bai. Bueno, ikusten dut oso gustora zaudetela, Bai. ezta? Bai. Bueno, placer bat izan da zuek entzutea, atsegina izan da, orduan. Bai, fatxegina, bai. Bai, bestearen herritik zer da gehien gustatu zaizuena? Zuri, adibidez? Ni gehien bat inauteria famatuena direla zubietatik, orduan ni uste dut noiz bai joan beharko naizela ikustera gutxienez. Bai, ni ere, Gonbidapena itxoiten nago oraindik. Bai. A ber, ea luzatzen zaigun. Bai. Bueno, saioa amaitzen ari da, baina zuek agurtu baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat. Beraz, etor zaitezte nirekin. Bai. Artesten dizut Peio, gure artista, Peio. eta hemen zuentzat egin dituen opariak, zuen karikaturak. Xavier, hemen da zurea, eta Nerearena, eta zurea, Nerea. Ederrak, ez da? Oso politak, bai. Oso politak. Artista. Beti bezala, zona. Peio, eskerrik asko. Bai, Bueno, mila eta esker. zuei, mila esker, etortzeagatik, eta, zuen solasaldia gurekin konpartitzeagatik. Bai, zuei. Eta ea zuen ametsak betetzen diren, zuen amets guztiak. Espero dugu. Eskerrik asko Venga, etortzeagatik. ongi Zuei. izan. Berdin, Agur. agur. Oso gustora egon gara gaurko bi solas lagunak entzuten, ezta? Nerea eta Xabi euskaraz, lanaz aritu dira, eta beraien herriak ezagutzera animatu gaituzte. Hurrengo bi solas lagunak nortzuk diren eta nondik datozen jakin nahi duzue? Hurrengo zitara ezingo zarete faltatu. Datorren astean hemen, Euskal Zitin, Xaloa Telebistan. Ikusi arte! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.